Zertan ari da oraindik hemen? Ez altzuten kanporatu. Manesen gurasoei detu diegu semearen bila etor daitezen. Baina momentuz ezin dute. Ikusi egin behar zaitut. Ze? Blokeatu da? Enaiztari neure buruan pentsatzen. Boskoko daukat buruan, hori da lehentasuna. Bani, banoa. Usain hau? Barbakoarena? Sua! Sua! Ekarri duzu? Ekarri hona. Eta zergatik aukeratu zaituzte? Laguntzeko. Pasakabitik eraman behar ninduten, eta denbora behar nuen. Nire ama bilatzeko. Nire ama biologikoa. Fundaziokoek oraindik ez dute erabaki, baina agian gala beste leku batean egiten dute. Garazi? Ze esan behar zenidan? Zure lagunak guri laguntzera etorri direla. Badaukat, maixa zabala beheko gidoiarekin. Erraza. Hor da. Prest?